Herritarren 143,5ek ez dakite noiz izango diren Europako hauteskundeak. EITB Focusek egindako inkestak emaitza hori eman zuen. Ba, ate joka daude. Ekainaren 9an izango dira Europako Parlamenturako hauteskundeak, igande honetan. Inkestaren arabera, hautagaiak ere ez dituzte ezagutzen gehienek. Europako Parlamenturako hauteskunde hauen bereizgarrietako bat da estatu osorako barruti bakar bat ezartzea. Horrek zer esan nahi du? Hautesontzietara jotzen duten herritarrek Europa osorako aurkeztutako zerrenda bat bozkatzeko aukera izango dute. Sistema horrek nabarmen zailtzen du periferietako alderdi abertzalek ordezkaritza eskuratzea. Euskal Herriko alderdi abertzaleen kasuan ere hala da, eta horri aurre egiteko koalizio zabalagoetara jotzea izan da soluzioa. EAJ-ak geroa sozialberdeekin eta tarrabia taldearekin batera, Zeus Europa Solidarioaren aldeko koalizioa osatu du. Horien artean nabarmenena koalizio kanariarra da, baina haren parte da Elpi Balear uharten aldeko proposamena ere. EH Bilduk aldiz orain Errepublikak koalizioa osatu du.